Ez dinan bate ondo ikusten neska, preokupauta natxion. Lasai amai maikruz, hemen zoz esan goñeta. Kontuz eskailerak. Ai, ama, haizu, ez teala ez ikusten. Ez teala ez ikusten. Profesor. Ez teala ez ikusten. Barkatu, Andrea, bezer honekin bukatu bezain pronto egongo nahi zuekin, konforme? Itxu geratuko naiz, Beethoven bezala. Beethoven korra unan, azitxo ba. Lasaitu zaitez, emakumea, favorez, orantxe natorreta. Ikusi alden, ze antia juitxusi probatzen aidan? Aniz telefonon botellakin indakoak ematen je. Aniz etzak inat, baina moldo bai. Disgusto, belaxe, pasatu zaizu, Ixen gozatxe, prozesioa barrotik da makitata. Torri nirekin, ea zer duzun. Lehenik ikusmena neurtuko izut. Ea, esan ze letra eta ze zenbaki ikusten duzun hemen. R, 2, 0. Ber, mesede, seriotasun pizka bat. Ez dela ezin dizut diagnostikorik egin. Horrein ikusten duzun hemen. Izan letra txikita baina txikitagoa, Onda garantia ujantzita igustia. Ez dina pito zarri igusten. Relajatu, eta fijatu ondo. Z. Ikusten? Oso ondo? H, R. Oso ondo. Horrein ikusten duzun. Ez dina piko zarrik ikusten. Ez da, nige? Favorez emakumean, zu kanpora. Zer? Zer esan dintun antearrak. Ez errezo engoz. Kataratak izango iztina segurua. Kataratak? Ai, ama! Ai, jantiak ikuska horiekin niagarako baina handio izango izo. Gineza ezio baina arrajotzen, Oxe bakarrik altainatzea. Esa idazu egitea. Presna eta kupoia saltzen azteko. Eta ni izango no nire lazarilua maikruz. Astu guzti horiek. Hau edikoak ez da? Bai. Hemendik aurrera hobeto garbitu beharko dituzu. Ui, milagro, erki ikusten ja. Ordone, ez dizu operatu bihar? Oraingoz ez, fistularik ez paduzu bentzat. Optiko ona izangoen baino, edukazioan miopea erna. Osman,